Bueno, hemen dituzue ekuazio sistema batzuk egingo ditugu, ekuazio sistema bat ez lineala dana. Zetxe dakigu ez dela lineala, hemen x karratu agertzen dalako. Bueno, zelan aldugu enfoka olako sistemak? Bueno, gehienetan, amaitu bere izango dugu aplikatzen ordezte metodo, hau da. Bietariko batean askatu ez ezagun bat, beti solte dauna lehenengo mailakoa dana i, amen edo x amen, eta bestietan ordeztu. Saiatu ordezten, askatzen lehenengo beti, beste ekuazioan berbi ez dagoena ere, ze bestela, askatutako ez ezagunen balioa, ordezterakoan gero berbi egin bere izango duzu. Horrezik, amen, bigarren ekuazioan i askatzen badugu, bi hau ona ekartzen badu, geratzen da x karratu ken bederatzi, i berdin x karratu ken bederatzi geratzen da lehenengo ekuazioa, oza, bigarren ekuazioanetan i bakanduta, eta orain egingo duena izango da, bigarren beste ekuazioan, iren ordez ipini x karratu ken bederatzi. Geratzen dana, kasunetan, da, bigarren mailako ekuazio bat, minus x kuadro, gehi 2x, gehi sortzi berdin 0. X-a kalkulatzen dugu, eta ditugu bi soluzio posible, minus 2 eta lau. Orduan, x bakoitzarekin kalkulatu behar dugu zein dan iren balioa, amen ordeztuz. X minus 2 bada, i izango da, minus 2 berbi lau, ken bederatzi minus bost. Beraz, lehenengo soluzioa, x minus 2, i minus bost. Eta x-a lau bada, daukagu. Lau berbi amasei ken bederatzi, zazpi. Beraz, bigarren soluzioa, x berdin lau, i berdin zazpi. Sistema honetan, posible izango zen, aplikatzea beste metodo bat. Zergaitik, iak, iekin izango denuk egin ondorengoa, pitzu. Lehenengo ekuazioa, minus i daukagu. Eta hemengo i, ona ekartzen badugu, x karratu keni berdin bederatzi geratuko da. Bietan keni dago. Beraz, bietariko bateri ikurra aldatuta, adibidez goikuari, minus 2x gehi berdin, hau minus bat hau ona ekarrita gehi bat geratzen da, beraz hemen minus bat. Eta x karratu, hau zei keni berdin bederatzi, batzen baditugu geratzen da, x karratu ken 2x berdin sortzi. Eta geratzen zaigu berriro lehengo ekuazio. Izan da, minus x karratu gehi 2x gehi sortzi. Ekuazio bardina geratzen da. Eta, hemen geratuko ongo ginen, eta orduan ebazten dugu. X-a kalkulatu ondoren, hartuko genuke, edo zein, goian edo behian, x-a ordeztu eta ikalkulatu. Bueno. Beste bat. Kasu honetan, bebai, ez da lineala, zergaitik, hemen, x bideria agertzen dalako. Lehen esan dute, sistema honetan, mota honetako sistemetan, honena da ordezte metoda erabiltzea. Eta, askatzea, bietariko bat askatu, ordezterakoan arazo gutxien emoten duena. Albaldin baduzue aurrekusi hori, Beti ezin da, eta, ez dago arazorik. Kasutan, i askatzen badugu, 18ken x, iren ordez ipini. X bidera 18ken x, gero, berdin, 18ken x, gehi 6x, gehi lau. Hemen, bidekaketak egin, dana alde batera pasa, eta geratzen da, bigarren mailako ekuazio bat. Bigarren mailako ekuazio honen soluzioak dira, 11 eta 2. X bakoitzarekin, x 11 danean, ordezten dugu hemen, eta emoten dago, zazpi, bera soluzio bat izango da, x berdin 11, i berdin zazpi, eta x-a bi danean, ordezten dugu hemen, eta daukagu, x berdin 2, i berdin 16. Dira, bi soluzioak. C honetan, fijatzen bazara, iak
agertzen dira solte biak hemen, beraz, hemen edozein metodora erabili. Aldugu askatu hemen i eta hemen sortu eta bigarren mailakoa atu, ordezte metodoa. Aldugu berdinketa metodoa bietan i askatuta, edo aldugu laburketa metodoa aplikatu, bietariko bateri ikurra aldatuta eta batuz biak. Vale? Bueno. Beste bat. Bueno. Hemen ez da ikusten ze egin genuen gainetik, baina, bueno, kendukuta eta gero ipiniko goberrairo. Beira. Hemen dugu sistema bat, baina ekuazio batean agertzen dira ez ezagunak izendatzailetan. Horrek esan nahi dau, egiaztapena egin behar izango dugula amaieran. Ze egiaztapen mota dan egin behar duguna, da, konprobatzea urteten direzen soluzio posibleak, esan behar dugu, baliogarriak direla, izendatzailetan ordeztuta ez duelako 0 emoten. Vale? Hau da, x edo y, biteriko bat, espada 0, beti izango da baliogarria kasu honetan, izendatzailetan x eta y solte agertzen direlako. Bueno, zer egin hemen? Bueno, lehenengo gauza, nik gomendatu duten abentzat, da, izendatzaileak agertzen diren ekuazio honetan, izendatzaileak desagertarazi zelan, bidertuz bider MKT. Zein da MKT hemen? 3xy. Eta hemen egon da ipinita holan erdi, bai? Orduan, bidertzen dugu 3xy bider hau eta 3xy bider beste hau. Zelan geratzen da? 3xy zati x geratzen da 3y. 3xy zati y geratzen da 3x. Eta 3xy zati 3 geratzen da xy, beraz, minus 2xy. Beraz, ditugu bi ekuazio hauek. Goikua bardin geratu da, eta bigarrenean ja ez dago izendatzailerik. Vale? Orain, nik erabilauten izan da x askatu goian, ikeni, eta ordeztu amengo bietan. Geratuko da bigarren mailako ekuazioa, hemen minus 2 bider 2 minus lau i, eta minus 2 bider bi hauek lehenengo bidetu behar dituzu, minus 2i eta, digo, 2i ken i kuadro, eta gero bider minus 2, bueno, ekuazio hau ebazten duzu, bigarren mailakoa geratzen da. Soluzioak iren balioak dira, 3 eta minus 1. Orduan, hartzen dugu bat, i 3 danean, x-a, 2 ken 3 minus 1. Biak desberdin 0 direnez, soluzio hau baliogarria da. I minus 1 danean, hemen x-ak emoten dau 3. Berriro, biak desberdin 0 dira. Hau da, izendatzailetan ordezuta soluzioak baliogarria dira, izendatzailetan ordezuterakoan ez duelako 0 emoten. Ez lehenengo kasuan, ez bigarrenean. Bueno, honen moduko ekuazioak edo sistemak, sistema irinenak aldire izan, honen moduko ekuazioak agertzen direnean, edo, honen moduko hau egin, baina, zuk izango duzu konprobatu zela ondoian, zelan denez, 29. ariketa ebazpenetan, liburaren ebazpenetan agertuko da zen badan. Eta gero bai agertzen dira batzuk, erroekin eta. Vale? Bueno. Kaso hauetan, zer egin beharko zen? Bueno, kasu honetan, adibidez, x-a badaukagu ja, erro barruan dagoena bestean askatuta daukagu, beraz, sartu behar dugu hauena, hemen barruan, eta errodun ekuazio bat ekoiko genuke. Errodun ekuazioetan, egiaztapena egin behar da. Beraz, iren balioak kalkulatzen ditugunean, ordeztu ondoren, konprobatu beharko genituzke, ea baliogarria diren edo ez. Ez ibiltzeko x-a kalkulatzen, i balio batekin baliogarria ez dana. Vale? Bueno, urrengo bideo batean, azalduko zut hau eginda. Nahi bauzu. Eta hemen, bebai, bardin. Hemen x agertzen da, beraz, nik ingo nebana, zan, x askatu, edo y askatu hemen, eta ona ekarri, bueno, izango zan, saiatzea topaten bide bat, ona dana edo harinago egiten duena. Beste aukera bat izango zen, igual hemen hori inberko genuke,
Esan, desagertaraztea lehen bailen erroan, eta hemen gauza ezagun desberdinak agertu, desagertaraztea erroa. Vale? Bueno, ondorengo bideotxo batean, engo izkizute bi hauek. Vale? Venga.